Nafarroan, berezko bi hizkuntzetan pertsona batek administrazioan arreta jasotzeko eskubidea dauka, gaztelania eta euskara. Gure komunitatean, 82.000 pertsonek hitz egiten dute euskara, eta beste 64.000 euskaldun hartzaileak dira. Gaur, 4 gaztetik bat euskalduna da. Hala ere, administrazioak 160 plaza elebidun ditu hiritar guzti horiei arreta eskaintzeko, 16.000 funtzionario baino gehiagoren artean. Naiz eta administrazioan, 1.000 pertsonek euskara maila altua dutela egiaztatuta duten. Dekretuak ez du aldatzen pertsona bat funtzionario bihurtzeko prozesua, eta soilik lehiaketa oposizioetan eta barne leku aldaketetan du eragina. Soilik hezkuntzan eta osasunean erabiltzen da prozesu hau, azterketa parte batekin eta merituen parte batekin, non pertsona bakoitzak hainbat meritu akreditatzen dituen, esperientzia, kurtsoak edo hizkuntzak adibidez. Hauetan, euskara beti beste merituekin batera baloratuko da, eta ez du esperientziak edo formakuntzak bere osotasunean baino gehiago puntuatuko. Dekretuaren aldaketa nagusiena planifikazioa da, departamentuek plaza elebidunak planifikatuko dituzte, hauek modu progresiboan ezarriko dira, publikoari arreta lehenetsiz eta beti ere Nafarroko errealitate soziolinguistikoa kontuan hartuz. Era berean, plazen ezarpena sindikatuekin negoziatu beharko da onartua izan baino lehen, eta hurrengoa bezalako diskriminazio egoerak zuzentzea ahalbidetuko du. Urdina eta grisa, lehiaketa batera aurkezten dira. Biek esperientzia eta kurtsoengatik puntuazio maila altuena dute, 40 puntu. Hizkuntzak baloratzeko momentua iritsiko da. Urdinak ingelesa eta alemana ditu, grisak ingelesa eta euskara. Urdinak ingelesagatik 2 puntu lortuko lituzke, eta beste 2 alemanagatik, osotara 44 puntu. Grisaren txanda, oraingo araudiarekin, tuteran ingelesagatik 2 puntu lortuko lituzke, eta bat bera ere ez euskararengatik. Urdinarentzat izango litzateke plaza. Lehiak eta Iruñan izan da ere, grisak 2 puntu lortuko lituzke ingelesagatik, eta 1,8 euskararengatik. Plaza urdinarentzat izanen litzateke ere. Hau da, alemana jakiteak euskara jakitea baino gehiago puntuatzen du. Arau berriarekin, grisak 2,73 puntu lortu ahal izanen ditu gehienez tuterako lehiaketan, eta 2,73 Iruñekoan ere. Datu gisa, azken 10 urteetan, Nafarroan 4.000 pertsonak lortu dute euskara titulua, eta soilik 100 alemanarena. Dekretua gobernuaren ekintza erregulatzen du, tokiko entitateen eskumenak errespetatuz beti ere. Dekretuak ez du oposizio bidez administraziora sartzeko modua aldatzen, eta euskara plaza elebidunetan soilik derrigorrezkoa izanen da, orain arte bezala. Dekretua bermatzailea da, bai funtzionarioen eskubideekin eta baita hiritar euskaldunen eskubideekin ere. Dekretuak planifikazio bat ezartzen du, zonaldeka graduatua eta gure errealitate soziolinguistikoari erantzuna ematen diona. Azkenean, Nafarroko hiritar euskaldunen eskubideak bermatuz.